ongi. Oso ondo, zeu? Bueno, elkar ezagutzen dugu noski, baina tatuaje zuk? Bai, bat. Egia da. Bai. Eitzen nuen bidaia bat eta gero edo bidaia Bai, batean. eta miluzeko lantaldeko kidiekaz. Egia da. Orduen, miluzeko batzuk tatuaje barbine. Ni ere hori pentsatzen ari naiz, tatuajeak... Ez dako zu, bampez? Bat ere ez. Ere esaten dago, nire gorputza templua, ez da kasua, baina... asko edo bereziki... Bueno, bai. Obratan, eta bar. Asko bereziki markatu zaituzen esperientziak eta gero, igual hori guztia islatzeko, mi luze bada niretzat, ez? Esperientzia oso potentea izaten ari dena. Pentsatu tatuaje posible bat edo, 3 piezatan. Ia. Ilazki hemen. Kike hemen. Eta hemen zakua. Datazela gure lehiakiak, pasa garora bezez. Eneko Nariz, Eneko Taion, Ilarki eta Maier. Ega, zakua, tatuatu beharri gabe ere. Utziz gero aterako da. Zakua aterako da. Eneko Nariz, Gabon. Gabon. Uf, txalo ero bat. Gorria Laurdin, bueltan dira, bai, Elixe. Berriz ere ez da. Zein dugu, arropa gehiago erosi edo garbitu besterik gabe? Garbitu. Vale, oso ondo. Ideiak, Garbi? Bueno, bai. 7. saioa, gurean. 7. 1.900 euro irabazita. Bai. Familia otordu hori finantzatuta dago. Bai. Hortik aurrerako aritzen gana bideratuko dela badakigu, ez da? Hori da. Hori mantentzen da. Mantentzen hori. Zenbat da, Baskariarena? Ja. Ba, ez dakit. Jatu nega berez, orduan ez dakit, igual. Zenbat jarriku, 900, 700, 800? Bazkarira bideratuta? Bazkarire, ba, ez dakit zenbara gongo garen, baina... Bizke gutxixo baino. Bai, Laren negatzo! Aritzuntzat, geix. Ba, zerbait pikatuta, Aritz? Zutik horrela pintxo hotzak beroak eta aurrera. Aritz, zu zertara bideratuko duzu? Hasi gara hori pentsatzen, ja, Ba... Aste santutan... Viaje daudet. Oso ondo. Pendiente. Nora? Gresire, Atenasea. Guau, oso ondo. Anasekin. Ja. Ez dakit Enekoren buruan ez dute zen ilobaren, pixkat ofizioa, lana, etorkizuneko proiektuak, bultzatzea, sustatzea, Aritzek erabaki du oporretan joatea horrekin. Bai. Eneko zer diogu? Bedonek ikusiko dau. Bai, ez da? Bai. Esperentzi bat izan lehik hori behar, orduan. Ba, zarantzari gara. Hortik ere asko ikasten da. Bai. Bueltatu tatuak eta guzti. Kulturala partenoi bategaz edo. Hori. Eneko Jon, ze moduz? Oso ondo, posi. Bueno, badatoz, bigarren saio eurentzat, dirurik ez, bai finalerako sekulako guguaz, Jon. Bai. Azkeneko zorren ginen, erdi-purdi, bai. Sokatiron tiraka eta iritsiko da. Gogoratuko dugu, bueno, golak sartzen, Jon, sakuari behintzet sartu nahi diogu. Ze postutan jokatezu? Nik aurrelari, eskerretik. Ezkerregalean. Eskerregalean, mutrikun. Bai, golaskorik ez? Bueno, gaitza. Gertu zara, ba, Atetik eta... Bai, gertu nahi baina. Beste zerbait ere behar da. Bidaitxu bat esaten gabiltzelako, hemen dirutxue lortuta, behin hemen egonda, bueno, jolas egiten dugu, eta dirue irabazi leike. Erromara joateko etxekuekaz edo, Jon, badago hor planik, Bai. zukurrutik nahi zuzuen. Bueno, ez, baina eske pendientak hau Roma eta espalditxik eta bai. Polita iria. Bai. Da nortzuk joango zinatekete? Anaixa ama eta neu. Ze ondo. Bai. Iruganea haulan eskura. Oso ondo. Ondo. Eneko, dirutxue lortuta... A ber, aitai eta mai lagundu, ze, bueno, etxia eta ordaintzen, askerian pisuan bizinai unibertsitatean, da horreko beti gaztu daka. Ondo. Ondo. Jator, Bai, biar da. Miluze eredu garriak. Ezakua irabaziko bazen dute? Eta kotxeko karneta ere, bai? Hori bai. Kotxeko karneta hori niretzat. ederto. Zakua irabazita MHLZ letrak tatuatzea, bularrean. Nik engo noan, Igual bularrean ez dakitz, baina... Non? Ez dakitz, Hankano, Azkazian, igual. bai. Leku txiki baten. Ez dakit leku politena den hori, baina... Eneko itzen batzun zeugaz nuen, bizok itzen du, leko bardin. Bai. Zaku garatzen badu, neue bai. Neue bai, apuntatzen nahi. Animo ba. Bueno, kasetaritza ikaslea esan dugu eta adimen artifiziala, Jon, adimentxun laguna egiten, ja aurkeztuko gara, ja ezagutu dut, eta ja ondo, adimentxu ondo. Ikain. Ongietarri zuek? Eskerrik asko. Ilarki eta Maier, Gabon, zer moduz? Ondo. Gogotxu? Bai. Urduri baino bai. Bueno, urduri eta gogotxu, bitatik gara. Bereziki gogoa. Ilarki, non izatoz? Turtziosetik. Turtziozetik eta Antzazuzara bertatik iritsi den lehenbiziko miluzea, beraz, txalo ero bat. Honetan, jakina arazi duten, Karrantza ingurutan eta, ezta? Bai, enkarterrin, bai. Ados, zema zarete, herrian? 300 inguru hortik. Baina ze 300. Onenak. Bai, ez da. Maier, zu berriz? Santurtzitik. Santurtziarrak izan ditugu gehiagotan ere. Bueno, ongi etorriak denak noski. Eta txikitako lagunak, alere? Bai.
Nolatan? Bueno, gurasoak santurtzikoak dira eta beti egon gara hor udako jaietan edo. Bai. Jaietan, aipatu dute, unibertsitatea jaietan. Hori da. Eta orain, denbora gaurera egin ere, unibertsitateak edo? Bai, baitu. Non ari gara, Maier, zertan? Gasteizen euskal filo egiten. Bueno, euskal filok ere miluze eman dizkigun. Handik ikasleak etorri, zema garren mailan? Lehenengo maila, fresko. Azterketa pasata. Bai, zara, tio. Ondo? Oraindik ere, ilusioa eta mantendu da hila, lau urtetan, aldela, noski, baina. Ze asmorekin, miluzera? Bueno, ondo pasatzera. Ondo? Bai. Bueno, baina Bide gero, hori da. dirua irabazizkero ere, Hombre. zuk, jargi, zakuarekin ze asmo? Ba, bueno, diruaren arabera. Bidaiatu, ondo pasatu, eta lagundu, Oso ondo. Maier, zu berriz, miluze ikusten duzun horekin? Nire etxekoekin. Etxekoekin, gauero, eta etxeko batekin nahi zenuke bidaia batekin. Bai, nire amonarekin. Amonarekin. Ze ona. Nora joan oiuzu amonarekin? Nueva Yorkera, beti. New Yorkera, amonarekin. Baina, bueno. Batuko nahi neude? Bai, eta? Batuko nahi, Maier, Bestela, nahi ontzena, biok elkarrekin joatea. Bai. Maier eta Amona nola du izena? Aurori. Aurori eta Maier, New Yorken. Hor badago kirmenen liburu bat, abia puntu txarra ez da. Abiatu gaur miluzen eta ikusiko dugu nora heltzen garen, ados? Hori da. Animo bikute zerte hon, kirmen etxean. Txaron, Aurori eta Maier. Zure lagunek? Ia, zakua, horrena zakua. Itxan. Zakua. Miluzeko, zakuan gaur urdurin nau, Hogeta, 12.500 euro! New Yorkera joan. Wow! Eta uztailean joan ez gero, bueltan San Ferminetan geratu. Aste osoa, igual. Iruñetik, Iturramako Gure lagunak. lagun barriak, haupa! Ederto, Oso ondo. Pilargi Maier lanian hasiko gara. Eta zeuentzat, ze proba nahi zu jazteko? Ikusi. Ikusi zeuentzat. Eneko taritz, Tribuaren berbak. tribuaren berbekin, bertxotan, eneko ta jon. Ederto? Zora garri? Ba, tribuaren berbekin hasiko gara. Eneko aritz. Bueno, esan dugu hemen familia... Osabailobak, maitasuna, amonak, agertu die, ama, nebarrebak. Familian. Eneko aritz, familia, nekingo diogu. Lehenengo taulari, hemen txeberbak. Denpora. Amonaren amona, eneko. Biramona. Amonaren amona. Eren amona. Amaren amona. Birramona. Anai arrebaren alaba. Iloba. Ahí ba. Amonaren amona. Eren amona. Amaren amona. Biramona. Anai arrebaren alaba. Ilioba. Bikotekidearen ama. Erraina. Amonaren amona. Eren amona. Amaren amona. Birramona. Anai arrebaren alaba. Iloba. Bikotekidearen ama. Suya. Amonaren amona. Eren amona. Amaren amona. Birramona. Anai arrebaren alaba. Iloba. Bikotekidearen ama. Ama ginarreba. Seme alabaren senarra. Erraina. Amonaren amona. Eren amona. Amaren amona. Birramona. Anai arrebaren alaba. Iloba. Bikotekidearen ama. Ama ginarreba. Seme alabaren senarra zuia. Horna horitu da, familian ere gehien zintzuk estimatzea dituzten. Besteak ez zain besteak aso. Ondo, laurekin, berroi, puntu. Tentsioa etxean. Bai, Eneko Jon, bertxotan da? Bueno, zehose. Jarri eskero bai. Gu asizkero, Bai. zuek errematatu. Futbolean bezala. Hori da. Bueno, hemen sartu. Habe sartu, Bai. Txirritatxo, ze tipoa, Bai. Eredugarria, ze kompromesua, ze bertsoa ondu duen. Entzun Ia. hau, entzun. Menderik mende, Jantzita. eskubideak Sustatu. eta oraindik borroka, Horrekin. ez da inola, Bukatu. betaurreko moreak, Jantzita. ikuspuntua, Aldatu. ondo, denok batera bultza, Eginez. balantza hau, Orekatu. ondo, Apazuek. abiazeak osatzaigu apur bat aso. Ikusi egingo dugu, Eneko Jon, bertsoa. Osatuta, Yes. bueno, lehenengo. Irurak akats, 5,50 puntu zuen markagailura.
hemen berdintasunaren alde noski txirritatxo eta... Txirritatxo ere bai. Txirritatxo ere bai eta esango dugu Miluzeko lantaldeko mutilazko be bai, gizonak ere, bueno, behar ditugulako bide honetan. Ilargi Maier, ikusi makusi, batetik 8. Kupido, bihotza, eraztuna, oparia, bonboiak, lore sorta, San Valentin, gutuna. Ilargi, lore sorta. 6. Kupido, Bat. San Valentin, 2. gutuna, Bost. oparia, Ilargi, 3. bihotza, Maier, Bost. eraztuna, 3. bonboiak, 6. lore sorta, Sei. Kupido, Bat. San Valentin, Bi. gutuna, 8. oparia, 5. bihotza, Bi. eraztuna, Hiru. bonboiak, Bost. lore sorta, Sei. Kupido, Bat. San Valentin, Zortzi. gutuna, 8. oparia. 4. Oh, pena! Gertu ginen ba, Bihotza erdi dituta, amaitzerako. Zeo zer. Bueno, bat sartu da, 10 puntu bikote, animo. Eneko Taritz, hasi gara ba, baina zita segi. Segi. Mintzio batzuk, Mintio batzuk. hartu lekua, Eneko eta Ion bestaldean. Ia zer dakarren, Danak asmatu, danak asmatu. Baizta, demora. Bai, Itsasua. itxasua, eguzkixa, Berua. izerdixa, Ondo? Ondartzia. Premia, Bai. ondartza. Ondartzia. Bai. Taia. Ondartzan. Ondartzako taia. Ondartzan Bai. eguzki sartu. Bai. Bikain. Vale. Ondo Eneko, Bai, zezena, asarre, deabrua, Bai. Bai. Zondo. Eta, bien artean hau. burrukan, karate, Judo. Bai. Eta zer da, biak lotu? Judoka. Judo, Judoka burrukan. Bai, judo, barroka, oso ondo. Bai. Eizu inoiz, zelan eitzen da? Nik ez. Eizu inoiz? Haritz, judo. Judo goiz. Eneko Jon, ez. Jabia, geixo, ez? Giltzak eta. Nabaritu da, egia zan, Kimono eta jantzea gati, bai, akaso. Zelan da? Txino ikasten zauz. Ja, Kimono. Kimonoa. Hori Japono. Bai, barkatu naztu nahi. Dana, Hemendik ere. iruro baina pondu! Asko dago ikasteko, Gerriko zuri hau gau orainik hortan. Eneko Jon, inintzioka, A ber, Prest. gerriko laranja marroia edo. ai. Ja, ba, demostratu hartu lekua, mesedez, Ilargi eta Maier, bestaldean. Ikote, bota zuek, Hitzak, beldurri gabe. Pentsatuta, baina. Animo, demora. Pianoa. Ez. Arpa. Oso ondo, arpa. Boloak. Boloak jokatu. Bai. Bola jokoa, boloak. Demora dago, Lotara, lotan sartu. Ia, zer da? Jon zer da? Hildakoa, txikia. Bai, Ume txikia, bai, eta? tripan, Ez? ume txikia, Zer da? lotu edo. Aurdunaldia. Ez. Fraka kendu, Prakak ez? Zer da? aldaka. Bueno, ikusten da? Bai, Bai, zer da? joe. Maier? Ez? Oso ondo? Painala edo. Bai, ze? Pardela hori da, aldatu, pardela Aldatu, aldatu. oso ondo, ondo. Bai. Egia da, kasu honetan, aita gehiagin ere zela gerturatu, horrela, pisoia Bueno. da. Joni oso luzea egin zaio, imintxoka ja, asmatu Ja, hazi egin da, umea, ja. Danak, iruro baina apa, venga, ondo. Ja, umea ja zigarro banekin ze, bai edo, azatuko dugu edo, ze. Ilargi Maier, animo. Zuen txanda orain, Eneko Taritz, bestaldean. Momentu zirukoak, Oso ondo. Hirugarrenen ere bai. Seguru. Hortxe kontzeptuak. Demora. Txorian? Txorixe? Ez. Gorrixe? Bai. Txatxan gorrixe? Ez, Txori txikixe? ez, Txoriz ez. Txorixe ez. Eulixe? ez.
Beste zozer? Lotu kontzeptua gor. Bueno, bigarna. Itxasua, Bai. etxia, itxasua. Ure, zera, eraikin bat. Bueno, zer da? Ure, Hirugarna. bai, umia, Bai. Jolasten bi pertsona. bi ume jolasien. Bi ume jolasien. Momentua, non daude? Parkin. Aterpe baten, etxien, jolasleku baten, Etxean ez, ikastolan, Bai, eta momentu. ikastolan jolasten. Patixun. Bai, patixun! Patixun sartua. Arbitru zeu zara. Bai, azken segunduan patixun sartu da, jolas Bai. orduan. Aurrekoak mantan gorria behar genuen, Bai. intsektua, gorria eta bar. Eta imintzio asko joan dira Titanic. Itxasoa, ontzira ere ez gara heldu. Ondoratu gara, nola bait? Guztiz ez. Guztiz ez. Bat, hogeina puntu. Hori da. Armairuan rounds, hortxe dago. Bai. Ondo. Erogliori buruzko albisteak. Ba, medikuak estrategia aldatu dio, esan dio, ez izan euren etxai, esan euren lagun. Bai, Orduen Erogli dator. Eneko ez da fido alere. Erogli dator, bueno, ba, lasai dau, lasai garri batzuk hartunde, katuari lastan egiten, eta... Urrengo egite maratoia Eroglioren alde, igual. Beharko luke. Guk behar dugu bera bai, Baita ere, Miruzun ere, ezinbesteko ere. da. Orduen, bueno, Beroglio lasai dau, Animo. Zuek, animo. Eneko aritz, lehenengo eroglifikoa denpora. Lanean ari da. Dokatza. Ez, zer da? Guma, tinta, Ze ikusten da? Marroia tinta. Bai. Marroia. Bale? morroia, morroia. Bai. Morroia. Bai. Pinzeltxu batek ikusten da marroia kolorea behar genuen, kasu honetan hori da, adierazen nahi duguna, marroia, hogaitxek aldatuta, morroia. Zuzai gero eneko aritzi horrela egin dio. Aritz bere morroia bat dute. Ez. Segi lanean. Portauaz. Bai, eta ondo. Bai, berak emon dauk. Gintze Ondo. berak emon dauk. Pikai. Bermien morroia gizona da berez. Oroar, Bai, morroi bet. lana egin edo ez. Bai, morroi bet ikusi hor. Tipoa bezala, ez da? Bai, dinot. Politxe dalakon? Ondo, bai, morroia. Hori morroie. Hori morroie, Hori morroie. bermieko morroi da beri, vamos. Eneko aritz, bigarrena, para. Aktore ura da, hasi irakurten. Parentesia. Ez, A, Bai. ber, Bai. azurmendi, ez, aktore hura da, ber, aberatza. eragiketa egin behar genuen, ber, neko atxa, ber, aberatxa. Osondo, Bikain, ondo. Honek morroiek. Hone morroie parekizie. Hauek, osondo, den puntu. Fama hasta gurie. Afamo ondarru da. Ez, ondarru. Bueno, jonek jakingo dau, fama zer da. Eroglifikotan onak dira, Bermion, Abilek, abilek. legoiek. Legoiek ere bai. Legoie da gauzona esateko. Legoie animalia bera, Bai, legoiek. Askari gara ikasteko. Ondo. Eneko Jon, Guazen. erogliorekin. Bai. Ondo, ez da? Arazorik ez zuek. Ondo, ederto. Lehenengo eroglifikoa denpora. Aireportutik gertu dago. De... Bai, De illa. ez? Zer da? Joder. De baderantzunen zati zer da lekuen? Zer da? Ez dakit. Illa ez, beste zo zer? De abrua. Ez? De hiltzailea, de giltza. Ai! Eriotza, erio. Erio. De erio. Derio. Vale. Aireportutik Ez dago gertu. hobe, esan. Erio, ez dautea diot. Bai, Baina- bueno, irudikatute ondo etor dabe, bai. Sega eta guzti. Bai. Eneko Jon bigarrena behar dugu, denpora. Urrazpian bizi da. Nor da? Mona Lisa. Mona baderantzunaren zati. Mona... Eta nor da? Aktore bat, euskal Bai, aktore bat. Ane... Mona Anemona. Bai? Bale? Ane Gabarain, aktore ezaguna, Ane Mona. Mona Lisa moduan irudikatuta, Ane Mona. Ondo? Legoiek, Legoiek. Zeroita bat puntu. Itzema bota eta. Ilargi, Maier, eroglifiko batzuk ondo, ezta? Bueno, a ver. Ondo. Asmatuko ditugu ia puntutxo batzu biltze ditugun. Animo. Hau pasuek, lehenengoa denpora. Pilatutako dirua badoa, Sakura.
Oso, ondo. Vale. Zac Efron, aktorea Zac, eta ura, Sakura, oso ondo? Ez da ilargi, High School Musical eta... Ez asko, Ez? Taler ezagutu? Bai. Ilargi Maier, bigarrena, denpora. Goizean lagundu dut. Zer da? Pali, musika rosa. Musika zehaztu behar dugu. Zehazki? Agertu hori askotan, erokifikoetan. Eska rosa. Bai. Eska bat erantzunaren zatik. Zer ikusten da? Eska... Zehaztu, zer da? Zehazki. Arroza. Arroz, ale bat. Eskalea. Bai. Eska, alea, eskalea. Bai. Musika roza baino. Eskalea. Gertu ibili gara alere. Zalemiziko asmatuta, 50 puntu, ondo? No. Ukere eskean hasi gara nahi, Iazkin. Zer ba? Zuzenketa eske, nola Hori bai. Bai. Hori bai. Urbil, merkatal zentrua. Bai. Denetik dagoan. Bai. Euskara zuzentzailerik ez dut uste. Begira ze kartela, Topatu dugun bertan. Ikuskizuzaren ordutegia. Bai, ikuskizun japoniarra edo. Ikuskizuza. 10:00 bederatzi iterdietara. Gero dio gainera, puntuko orduetan eta ordu erdiro. Ordu erdiro bada, puntuko orduetan ere izango da, ikuskizuza. Zuzendu hau, mesedez. Zuzendu, Zuzendu. Urbil nahi zaitu zeguta, ez horrela. Mesedez. Dinot, leku euskaldunera berez. Beraz, nabaritu da ella. Urbilen ibiltzen nahi euskeraz nabil askotan, den askotan bebai, zuzendu. Jarraian atorren ikuskizuza ere ona, Miluzako eskuaren tegia darra. Bai? Aurrera. Ikuskizuza! Adarra jotzea horrela, konfiantzatik. Ez dakit! Ondo, ondo. Eneko aritz? Horrela ba? Komo, Emilia? Maite minduaren irribarrea daukazu. Aritz dago enamorata. Bai? Bitu! Epa! Aritz! Herrialde anglosaxoietan hauetako zein ezaugarrirekin lotzen da Karen bat izatea. Maitekorra, zitala, suminkorra, eskuzabala. Karen bat bazara? Eskuzabala? Zitala. Zitala. Maitekorra. Toba, suminkorra da. Joideari pez. Ja, nik ere. Joideari pez. Bokalik ez. Hau, ikasi dugu, ba. Animo. Aurrera. Adibentxu, zeren bertsioarekin orain? Zoro moduen maitatu ginen ta probatu gendun estixen. Wow. Musturek sartunde. Ondo, Wow. Ole. Ze talde? Gatiu. Zoro moduen. Ondo? Bai, gatibu, ez toka mairu malitz edo... Gatibu, Mercedes Sosa punta bat. Ondo? Ondo? Musturrek sartunde, bokala? Musturrek sartunde. Aurrera ba. Hauetako ze izen hartzen du existitzen den tarantula espezie handienak. Moises, Goliat, David, Herodes. Goliat. Jose beldurra. A ber, enai izango hemen ni ausarta, bai enai zot olako arma bat, suge bat baino. Suge bat? Osa, mesedez, bokala, zuek, ez? Sugia nahi jazu? Bokala. Hau nahi dute komodina. Ezingo nintzen Salma Hayek esan. Ja. Sugigaz hemen. Esten hori ezingo nuke. Plantaz bai, Nola du izena entzun dugun taldeak? Wet, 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 Modern Talking, Zitzikatx edo Zeinita. Guafa. Venga, neko hau entzun du gaztetan, hau entzun du gaztetan. Asko. Zizikatx izan ega. Zizikatx. Ez? Zizikatxo nazan, Wet, Wet, Wet. Modern Talking. Modern Talking. Bai. Modern Talking. Hau zan, ez da aski jatzen moduen, bat rubizu da aski morenue. Bokala? I. Ondo, ez dakit nortzatik. Ez da aski jatzen, Zentezideak, ez da? Ilargi, Maier, probatu nahi duzu edo? Nahiko lan.
Azken errondara saltoa. Eneko Aritz. Ze herritan dago, Galar eta Frontoia. Azpeitian, Ibarren, Hernanin, Durangon. Hernani. Ondo. Mendi gertu. Albo-albuen. Bai. Bokala? Egon, Bokalba? Maiteminduaren irribarrea daukazu. Lanean jota zu, esaldi askatu nahian. Bihotza beroa da, ezin kanpo hotzik sentitu. Esan zuen, nera be maiteminduak. Osando! Ai! Ondo! Oina! Otiko karitzertzat. Ondo! Eneko Jon, ia maite mintzen garan geube komodien batega salbada. Bigarren eskua zegoen hautsi, Zenbat denbora ikusi gabe, ze moduz bizitzara? Abotako ze izenekin ezagutzen dira argazkiko botak. Aposki, katiuska, nariuska, apreski. Katiuska. Biek konkretuki. Ilargi Maier? Apreski. Jakin zu? Apreski botak, bai. Bai ba. Jon Gotzon moda ditua da, irratian asko ikasten dugu. Bokala? Parrandarako txarrak, Bai. Zikintzen dira, hauek. Eneko Jon, entzun. Sexuarekin bat izango gara, zutaniko sartzen dugun bakoitzean. Ja geure burutik, naiten zela, gizarteko iritzi guztia. Ze talde izan da? Eskalariak etzakit ETS eskabidean. Eskabidean. ETS. ETS. Guren astapenetan. Eskaintza modura parrandan, nahi duzu sexuarekin bat egin, ezta? Ligatzeko, bueno, modu oso instituzionala, ezta? Bai, sexuarekin bat. Bueno. Emakumen eskubidekin bat, bai? Galdetuko nahi dugu, Inigo horita. Bokala, bikote? Egin, praktikatu, egin. bai. Eneko Jon. Argazkitxu bat eta lora bat. Nola dizun argazki koloreak? Arrosa, krabelina, kamelia, ziklamena. Kamelia. Ondo. Eta beste bokal bat? Beste galdera bat? Bai. Ondo entzun, ze hitz eskutatu dugu Xabi Solanoren kantu honetan. Ondoan, faltan, gainean, alboan? Onduan. Faltan. Faltan. Bokala? Beste bokal bat, bikote? Bokala. I. Aukera, askatzeko? Bai edo ez? Bai. Bota? Ea geratzen garen esan eta inoiz geratu ez. Zuzena da? Ondo! Komodinan! Bat lortu dugu dagoeneko bigarren lortzeko aukera orain. Ilargi Maier, hirugarren eskua. Eta nola xedio? Nola aldatu zaizuna aurpegia? Bueno. Nongo zezen plaza da argazkikoa? Bilbo, Baiona, Gasteiz, Tolosa. Bilbo. Tolosa. Tolosakoa... Baiona. Jo, ikusietan manutxa hor. Bai ez da? Antzinen? Bai, hombre. Kontzertu mitikoa, Ondo. Bokala. Eta horrela entzun. Nola du izena entzun dugun taldeak? Deskontrol. Bokala? I. Segi ba. Nola du izena argazkiko herriak Dorrao, Kaskante, Antoñana edo Irunberri. Hori da? Irunberri. Negoritz. Bota? Kaskante. Dorrao.
Antonia nadaba? Bokalik ez? Eta entzun? Ze motal dizentzen dugu Juliet? Lau. Robin Given kantuan, lau. Lau. Ondo. Juliet. Bokala? Nola aldatu zaizun aurpegia? Azken errondara bikote? Bai, ezta? Ze hiritan dago? Zentral, Aretoa, Bilbon, Baionan, Gasteizen edo Iruñean? Iruña. Areto pikaina hor. Oso ondo, bai. Ze lekua, ze lekutan gainera. Ze lekutan da, ze Bai, leku eta bai. ze girona eta ze ondo. Bokala? O. Epa. Ba, hementxe, bigarren komodina lortzeko aukera, nola aldatu zaizun aurpegia esan da. Bai, badakite. Bizarra mostutakoan, kokotxa beti motz. Zeuri begiren hau. Bai, ezta? Bigarren komodina! Oso ondo! Itxaselan gaztetu. Kokotxa moz. Bai, kokotxa motz, itxaselan gaztetu tekendute. Markagailuak, onela ditugu 310 eta komodina. Eneko Aritz, 260. Eneko Jon, 302 komodin. Ilargita Maier. Zein da zuzena? Ate joka? Eutxi, aukerei, ez geratu errondatik kanpo. Eneko Aritz, zeuk hasi erantzuten. Hortzik ez duten animaliak dira. Oiloa, dordoka, katxalotea, ornitorrinkoa, itxasaldia, ahatea, tximeleta, igela, pangolina, hartz inurrialea, hipopotamoa. Hortzik ez. Bai, Oioa. mokoa du, hortzik. Eneko Jon? Dortoka. Honak ez tankerako zerbait, bai? Ilargi Maier? Tximeleta. Honak trompa moduko bat dira. Eneko Aritz? Igela. Badituzte. Eneko Jon? Atea. Hortzak ez, lamela deituriko xaflako izik. Ilargi Maier? Itxasaldia. Oso, no? Pangolina. Miarekin. Harrapatzea dute. Harrapatu Hau beharrakoa. zabalik nau. Ilargi Maier? Katxalotea. Katxaloteak baditu. Eneko eta Jon? Ornitorrinkoa. Hartz inurri jalea. Arriskatuko gara. Bai, Puntu bai. guztia behar ditugu. Bai, bai. Hipopotamoak bola jate gota behar ditu, noski. Ondo, bikote, ondo berreta puntu. Ondo. Eneko Jon? Bigarren erronda, zeuek hasita, Marte planetari buruzko baieztapenak dira. Eguzkitik laugarrena, ez dauka atmosferarik, planeta gorria, bere izena, 5 euskaldun egon dira, lehen irudiak 1975ean, Marticus Sindus da izena, 2 satelite ditu, lurra baino txikiagoa da, urteak 687 egun ditu, lurraren ondoan dago, sumendiak daude. Planeta gorria izena. Bai, bai. Sumendiak daude. Aktibo ez, baina egon Eguzki badaude. sistemako sumendi handizena dau Marten. Ben izenak baditu, Tarsis, Olimpo... Ez, bai, ebereste badako zen 8 kilometro gora, Alakoa. Olimpok dako 21. Osea, da eguzki sistemako handizena. Sekulakoa. Eneko Aritz, Euskitik laugarrena. bai. Marte oso guai daue. Bai, bai, bai. Eneko Jon, Lurran onduan dago. Hala dago. Gozako irabazi eta Martera joan. ondo. Bai, Elon Muskegaz. Bai. Ilargi Maier, Lurra baino txikiagoa. Askoz txikiago. bueno, askoz. Eneko Aritz, txikitxua da, bai, Jupiter bai, askoz handizago. Ez dauka atmosferarik. Badu. Bai, Eneko Jon, Marticus Sindus izena. Asmatu egin dugu. Ilargi Maier,
Bikote? Ilargi Maier, komodina erabili dezakezu, Lehen irudiak 75 dira bai. Plante egiteko aukera edo osatu? Planto. Planto? Bai. Zuenak ba, 60 puntuak. Euskaldunen atzen gezurroan, noski inorrez baita egon. Hori da. 3. erronda. Ilargi Maier zeuk hasiko zarete. 20. mendean hil ziren. Audrey Hepburn, Mikel Laboa, Grace Kelly, Kurt Cobain, Robin Williams, Lourdes Iriondo, Bruce Lee, François Mitterrand, Diana Galeskoa, Gianni Versace, Lazkao Txiki. Kurt Cobain. 94 bai. Eneko Aritz. Lourdes Iriondo. Bizia. 2005an hiltzen. Eneko Jon. Audrey Hepburn. 93an zendua. Ilargi Maier. Diana Galeskoa. 97an. Eneko Jon. François Mitterrand. 96an, Frantziako presidente hoia. Robin Williams. 2014an hiltzen. Eneko Jon. Lazkao Txiki. 93an, zergatu. Planto de obrera. Bai, planto. Ba... Mikel Laboak enduta beste dana. 50 puntu zuentzat. Markagailuak 310 puntu. Eneko Betaritzek, Eneko Jon, 360, Ilargik eta Maierrek. Hori ezken un asko, espero ba. Ez, geupez, egiz esan Bueno, baina. egia, 7 saiotan jardun da, akatxin bat egitea ere posiblea. 7 saio, txalo bero bat. Eneko Taritz, Markina Estoitia, Osabailo bat, eta bihotzean mindu, Bai. Izan ere, Bai. gorri ala urdin, gorri eta urdin, kasu honetan. Gorri eta urdin. Ze bikote paregabe osatu duzuen. Ze muzuek? Bo, Ba, gustora. Gustora, esperientzia oso positibu, Da, aurretik pasatuko jente bat esan da, baina egize da, familia handi bat hazein dut topo eta giro oso honaz. Ba, zuek etorritarete zeritarteko izan da, eta orain familia ere handitu da. Bai, familiz benetan etorritzen guretzat oso ederra dalako olako bikoteak ikusti, Eskerrik asko zuen eskuzabaltasune gaitxik, bai, dana gaitxik, guk badak igualmen zer gertatzen da. Aritz, zer esango? Eskerrik asko danati. Ze ondo zabagaz etorzala. Bai. Ze bikote derrain zuien. Ine gutopo hemendik kanpo ere bikote. Maitasun totala zuei. Amarreko bikote, haupa zuek! Eneko Taritz! Eneko Taritz! Bihotzean, Agurtu ditugu. Bai. Bai, foto inadut, berriko horrekin. Zuek ere jator, noski. Eneko Jon, ondo ezta? Posik, momentuz posik. Ilargi eta Maier beste beste. Aurrera egitea lortu dugu. Hori da. Eta orain, zer datorren? Sokatira. Sokatira, ez dute horrela erdi urduri bezala. Bueno, lasai. Tira egin, fuerte aldela. Asera-aseratik gainera, puntu gutxi horrekin zailkatuta zuek izango baitzarete erantzuten lehenak. Bi taldeak prest? Bai. Bozen ba, sokatirara. Demora. Ze esne motarekin egiten da tofua? Paso. Soja esnearekin. Zein koloretakoak dira farmaziako gurutze argitsuak? Berdeak. Berdeak dira. Zerri aldetan dago Labrador penintxula? España. Kanadan dago. Zein gorputz atalen gaixotasuna da otitiza? Belarrixa. Belarria. Noren artean izan ziren gerra punikoak? Kartago eta... Paso. Erroma. Nola deitzen da poliziaren nazioarteko erakundea? CNP. Interpol. Zenbat zirkulu daude infernuan Danteren arabera? 3. Bederatzi. Bizkaiko zein herriri deitzen diote tokikoek ie? Ea. Eari. Zein da kriptodirurik erabiliena? Bitcoin. Bitcoina. Abestiaren arabera zein animalia ikusi nuen betaurreko txapeleta gabardinarekin? Paso. Astoa. George Orwellen zein liburuk dauka urte izena? 1984. 84, oso ondo. Zein da munduan meskita gehien dituen herrialdea? Arabia Saudi. Indonesia. Zer esaten zuen Alibabak aitzuloa irekitzeko? Ireki sesamo. Bai, ondo. Asteko zein egunetan ospatzen da Oscar sarien gala? Osteguna.
igandea. Zein garagardo enpresak dauka errekorren liburu bat? Paso. Guinness, zer darama buruan Hello Kittyk? Lazo. Denbora. Esan dugunerako, harrapatu gaitu, bokak ere. Ilargi Maier Rosondo. Miluze etorri, zailkatze lortu zen moduz Ilargi. Ondo, lasai. Ondo, Maier finala ez? Posible ez da izango, baina aurrengo miluzen indartzu bai. Hori da. Hori da, hau paneska, korre badarte. Neko eta Jon, final goz ez ginen ba? Bai. Ondo? Bose, azetzeko prest? Bai. Zerbait etorriko da. Zio zongo da. Bueno, espero. Guatzakua? Bueno, hori Ikutiko da. Zegoan zehoze badago, Bai, Zehose baio. Zehazki, gaur, jokoan! Kontuz? 32.500 eta 500 euro! Segulako dirutza, Sekulako. Eta irabazizkero, publikoa ere zorratu. Bai. Naparra dirata. Iturramatik, Iruñetik. Erregazko kontzagatik, abazuet. Etxeko guztiak adi finala jarraitzen, eta gainera gurekin bat egiteko momentua. Atara zuen aplikazioa. Eneko Jon, sare sozialak, erabiltza zuia? Bai, bastante. Zein, Eneko? Neri guztedeza Twitter, X. Bai, Jon, zuri? Instagram, Twitter, bai. Ondo, neuk bebitu Twitter erabiltzen duen gehien. Baina bain. Karo, orain izan, Giroa, bai, giru bebe, dadanok Giro sanoa segula ez da egon, hori ere egia, baina orain Ez, bai, bereziki. batez norena dan, eta Orain zertarako goikoaldetik. erabiltzen dan, bai. Neu bai, bitu, sale nintzen eta orain. Zu Instagram sale, gehi jau. Twitter, gehiago, Bai, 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 aukeran. Bueno, geratuko gara. Hori. Twitter, isan, geratuko gara. Eneko Jon, sorte honon. Bai. Isa, sare sozialean, lehengo Twitterren, 100.000 jarraitzailetik gora dituzte. Denbora. Ani Gartiburuk, bai edo ez? Ez. Inigo Urkullu? Bai. Aino Arteta? Ez. Xabi Alonso? Bai. John Ram? Bai. Mikel Landa? Duda. Arnaldo Otegi? Bai. Carlos Arguiñano? Irene Paredes? Ez, baina beste hori aldatu gara. Fermin Muguruzak, bai edo ez? Edurne Pasaban? Ez. Egiaztatu egingo dugu? Akats bakarra? Bale, ne Paredes aldatu gara. Kozen adatza batzuk. Bakarra? Bale. Biakats. Paredes, aldau. Beste proba dakau, basai. Alda izan ez ez. Urkullu Arteta. Egon, Aino Arteta kantantea baina no, creo. Gazen dut. Nik uste niko nebizak adoko noan. Ez, baina bi estos gaizki. Bai, baina bat ipintzen baigu amendu. Nebizak aldatu. Ez, Bai. bale, zuk esatezuna. Hiru akats? Bale, egon, Demoriak hau, hasen pentsatzea ondo. Ani Gartiburu, Twitterren... Urkullu? Ez que Urkullu. Kampanak, Mateo, nik Urkullu uste... Urkullu ez dakit segun gira baino. Arteta nipa. Arteta ezaguna da, Mikel Landa ez. Irene Paredes, alde izan Fermin Muguruza, ezagun oso ezaguna da. Ja, baina Twitterren... Eta alde izan honenko bat, beste aldian izatia, hori erala pasau. Nik Fermin Muguruza iguala dauko noan. Zuz esatezu. Urkullu. Confio. Aldau, Fermin. Fermin. Vale. Ni Fermin aldauko noan. Eta hola xelako noan. Baina Urkullu. Ni Fermin Urkullu. Bai, bat obido. Ja, ondo. Eneko eta Jon, denpora. Urrezko galdera. Isan, berrienak diren biak, nortzuk diren jakin nahi dugun denpora. Berrienak. Berriñan, igual. Tipiko baina ez da zizuela. Vale. Zarra dalako. Eta... Horre pasaba. Bai, Rames. Tas. Ez. Zemuz? Ondo, Bueno, hori gaitza. ez da gaitxura txarra, baina... Usaimenarekin ibili zarete. Bai. Irene Paredes, badakigun orden. Bai, jarreti izan jolastuta. Futbol jokalaria, ez ezko eremuan, bai? Hori ez da fallau.
40.000 jarraitzailetik. Gora ditu legazpiarrak. 100.000 bera. Arginanok zer? Segurako sasoia. Bai, eskoremuan. Bai. 360.000 jarraitzaile inguru. Herriketa. Arnaldo Otegi, bai, eskoremuan, bai. 150.000 langare gaindituta. Bai, etzargi, John Ram. Bai, uste bat. Irabazteunakin. Ez da soldata, Arginanok baino gutxiago, hortxe, inguruan. Sakuakin horrengo bea. Bai, eskoremuan beste kirolari ezagun bat, Xabi Alonso. Bai, zalantzabarik. Fijo. Bai? 11.000.000 jarraitzaile ditu. Guau. Ondo. Hori, nik aprobetxatuko dugu, Txiste batzu jarri eta ez da bere ofizioa noski baina. Guau. 11.000.000, Guau. Pasaba en Nipa. Mikel Landa esa mierda. Ez eskoremuan, Ainhoa Arteta. Vale. 150 jarraitzaile ditu. Bai. Twitterra hasi dauka. Isilizilek egazen. Edurne pasaban ez eskoremuan, bai? Hau pasuek. 40.000 bueltan. Ondo. Mikel Landa ez eskoremuan. 70.000 jarraitzaile inguru. Denak oso sutsuak, hori bai. Landismoa. Zalantzan egon gara. Urkullu. Ez eskoremuan. Lehendakaria, bai? Zuzena da? Lehendakari hoia. Ez du 40.000 jarraitzailean langa gainitu. Eskuan, en vez de Fermin bai eskuan. Orduen hemen, batera egon gara. Edo guztia, asmatu? Edo biakatx. Fermin Muguruza, aldatu dugu, ez eskoremutik, bai eskoremura. Bai? 50.000 bueltan, ane igarti buru behar genuen ekarri behar zan, ez eskora. Vale. Epa, Eneko eta Jon, larondo 50.000, ondo. Eneko karneterako zenbat behar zu? Zehose bai, 2.000. Bai, bazpane 1.000... Ondo. Koltsoia, Ba espada 1.000, orduan urrezko galdera bat, ba espada, ondo torriko zen. 1.000 euro jokoan, urrezko galdera dator. Ixan, lehengo Twitterren, berrienak, zeintzuk diren, jakin nahi izan dugu? Ainhoa Arteta aukeren artean, bai? Iaz, sortu baitzuen profila. Zer? Joan, zer? Ez da jarginano ez dut uste. Bai eskuan eskoremuan da... Hainbeste segidore denpora gitxixen lortzea gaitzen. Arginano da. Handixa da. Bai, arginano da. Bai. Eneko, Jon, final bikaina egin dugu, 450 euro, zuen lehenengo finalean. Ia 1.000 eskuratzen ditugun urrezko galderari esker. Eneko, Jon, Arginano zuzena da. Pena! Eneko eta Jon, baina pizka haine. 450 euro irabazi ditugu. Eta jarraitzaile pila bat ere bai, seguru, apazuek! Zuek, segi, gu jarraitzen!